Ongi etorri berandu gira, sortu alderdia legeztatu zuen joan den astean Espainiako auzitegi konstituzionalak. Honela jaso zuten albistea Ezkerra Abertzalearen egoitza nagusian. Arrapostu, jarki, jardetxi, pairatu. Jasta, legeztatu dute, sortu izan daukagun mendiran aurrera beraz, ez zaitugu behar ezertako alderdien izanak asmatzeko. Arranopola, eta hori horrela botatzen didazu, nila demonio, 10 urte pasa ditut lanean izenak asmatu eta asmatu, eta orain horrela botatzen nauzue, manijoa indemnizazio bat eskatzera labeko bulegora. Bueno, labeko ara ez, elaren bulegora.